ziago gara iristen hori jokoak eta multzo honetan laukote hauetan falta den bakarra ez. Eta oraingoz Pasai Donibanek egindun denbora hori kontuan edukitzeko ez, eta ez dute hobetuko. San Juanentzat beraz denborarik onena eta Oriorentzat 4:29 esan bezala. Txanda honetan momentuz laugarren oriotarrak. San Juanek 4:33, Urdaibaik 4:34, Astillerok 4:37, Oriok 4:29, tartean Tiran 4:35, eta hor da zailkapen osoa. San Juan, Urdaibai, Tiran, Astillero, San Pedro, Orio 6. tokira, Zumaia, Castro, Pedreña, Hondarribia, Kaiku eta Zarautz. Eta gaur ere Belarrondoko galantak ospe eta indar handiko kuadrilentzat, Baserri. Usteak erdila ustela dula eta nik uste dute orain arteko 5 estropadetan hori ikusten ari gedala. Paperean edo begiz jota talde indartzuak uste genituenak oraingo honetan oraindik ez dute erakusten. Eta igo berriak diren taldeak erakusten ari dira inon lotzari gabe izugarrizko lan egiten ari dela. Eta horietako bat Astillerok Portugaleten irabaztea lortu zula, eta Pasai Donibaneko taldeak bere San Juan ontziekin lehenengo estropadan 3. egintzun, 2. 7. eta azken bigarren lekuan, eta hauek bai direla abizatzen, azken estropada horretan Astillerok 21 gatik, gero zigorra gehitu zioten 3 segundokoa, baina hor nik uste dut ile batian egon zirela izugarrizko leian bi ontziak, bi debutariak, liga honetan. Datu hori orain arteko 7 ediziotan albistea da. Ez da inoiz gertatu. Igo berriak bandera garrantzitsuetan punta-puntan ibiltzea. Eta gaur ere bide horretatik goaz. Orain artean San Juanek markatu ditu denborarik onena, baina Astilleraren kronoa 4. kronoa da. Eta beste albistea da Pasai Donibanek, orain dela 4 urte nola jetxi zen, 2006an jetxi zen, eta liga oso zuan 33 punto lortu zitun. Eta oraingo honetan 4 estropadetan dagoeneko 38 ditu. Zerbait esan nahi du, 4 estropadetan urte horretan 18 estropadetan baino puntu gehiago lortu ditula dagoeneko. Eta Erne, San Juan denboraldi honetan hortxe dagoela bandera bila, leia guztietan. Eta momentuz, denbora bikaina markatuta. Hemen dator Astillero eta Tiranen atzetik. Lan horretan Tiranek 9:49 markatu du, Astillerok 10:06. Eta San Pedroren atzetik ere bai, San Pedrok 10:04 markatu duela. Pentsa daiteke lehen txandan baldintza hobeagoak izan dituztela. Guk datu zehatzak erabiltzen ditugu eta hori gustatzen zaigu. 10 kilometro orduko lehen txandan, bataz bestekoa txanda osoan. Bigarrengoan 11. Hirugarrengoan 13ko datua eman dugu lehen. Berehala maniobrak egin eta gero aztertuko dugu anemometroak ematen digun datu sorta. Honek ere espaitu bat ematen, sorta ematen dut, hori hausnartu egin behar da. Baina badator hemen orain Urdaibai. Urdaibairen denbora ona. Bermeotarrentzat 9:48. Aixa hobetu dute Astillerorena. Astillerori 8 segundo, aurreko maniobran 3 bakarrik. Eta Tiranen denbora 9:49 izan da. Beraz, badugu oraindik zera aztertu. 9:48, Urdaibairen denbora, eta San Juan eta Orio falta dira lan erditan bigarren ziaboga egiteko. Hemen dator San Juan darren ontzi arroxa. Gogoratu, urrengo asteburuan San Pedro eta San Juan etxean arituko direla. Pasaian izango direla San Migueligako urrengo bi jardunaldia. Denborarik onena markatuko du San Juane. Garbi. 9:54. Eta horru galanta egingo du Endika Perezek informazio hori ematen diotenean, Baserri? Judik horre oain ez dute itzutu behar eta erritmoa mantendu, orain arteko burua eta orain arteko erritmoak emaitzak eman balin badizkate, luze hau da erabakigorra eta bere hortan jarraitu behar dute,
Hor dator Orion, begira dator. San Juanek baino 8 gehiago. San Juanek baino 8 gehiago. Asko da hori, Baxer. Bai, pentsatu oraindik hori jokoak lan erdita ez dira iritsi, baina erreferentzi horretan 8 gehiago ikusiko dugu erreferentzi jatorra bigarren ziabogo horretan, baina izugarrizko aukera dituzte Pasai Donibaneko San Juan Untzi horrek gaur bandera lortzeko, ez? Bai noski, azken 50 urtetan zenbat arrantzale joan ote dira Galiziatik Pasai aldera. Gaurko egunez agian bandera ere bai, Baxeri? Bai, agian eta litzake gaizki egongo, ez? Azken igandeko estropada horretan ia egon duzien, eta lortzen badute, nik uste dute inork ez du ezango, ez dutela merezi. Argi da hori, bai horixe. Erne bera San Juanekin, 9:40 lan erditan, San Juanek markatu du denborarik onena. Urdaibai bigarrena, Tiranek hirugarrena, Oriok laugarrena, 10:02 egin berri du Oriok, gero 5. San Pedro litzateke, Astillero 6. Castro 7. Jarraian Hondarribi, Zumaia, Pedreña, Kaiku eta Zarautz. Eta oso nahasia gaurko jardunaldia. Batetik, itxasontzia handi batek kanpokaldeko balizak aurretik eraman dituelako. Bestetik, erlojupeko leia benetan gora beratxua doalako. Horrelaxe doa leia. Bikaina, jaun Andreok. Eta San Juanek une honetan badaki, lehen bi luze horietan eginiko lan errepikatzeko gaitasuna baldin badu, bandera eramango duela. Bai, eta bigarren Urdaibai taldeari 4 segundoko aldea dio bigarren erreferentzi horretan. Lehenengoan segundo bat atera dio, bigarren hontan 4, eta nik uste goruntz dijoala Pasai Donibane taldea, ez? Eta horrei mantendu egin bertzaio, ez? Ezin da orain itxutu eta erritmotik atera, eta orain arteko erritmoak eta burutazioak emaitza eman bali madute, jarraipen eman horreri, eta gaur izan daiteke Pasai Donibaneko talde horrentzako bere biziko estropada, ez? Bataz bestekoa 12 kilometro orduko, haizearen abiadura orain, baina boladak poliki gora, eta 29 kilometro orduko ere bai tarteka. Erne, hemen txeda, Astillero azken maniobra egiteko prest. Begira, Tiranen denbora ez dute hobetuko. Oraintxe, 15 eta 7. 15 minutu eta 7 segundo epaimaitik harturikoa. 15:07. Ea ba. Hemen haizearen bataz besteko. Lehen txanda osoan 10,2, gero 11,3, orain 12,5. Hori dato bada, baina beste dato batzuk ere badaude, esan duguna. Ez dugu berriro esango. Ea orain, urrengoa maniobra garaian Urdaibai izango da. Gero San Juan,